Miñan. Bigarren partea. 25. atala. Ostirala zen, Baba Hasanen trankiloan egin nuen lo eta handik atera berri nintzen, meskitara joateko. Ostiraletako otoitza guretzat oso garrantzitsua da. Beste guztiak huts egin ditzakezu baina ostiralekoa ez. Beraz, otoitz egin eta trankilorantzen entorren, Zabratako atzekale batzuetatik. Nire ondoan Gineako lagun bat, Fula, Dimedi. Ibrahima, esan zidan. Bai, erantzun nion. Zuk asko sufritzen duzu hemen, denek isiltzen dizute zerbait, gaur horretaz hitz egin nahiko nizuke. Pausoa moteldu eta zer? Galdetu nion. Segi genezake aurrera? Erregutu zidan. Ez, nork ezkutatzen dit zerbait hemen. Zuk baldin badakizu esadazu otoi. Bai, esateko intentzioa daukat, baina entzun behar didazu atentzio osoz. Nik nire bihotzean jasoa dudana, zuk zure bihotzean jaso behar duzu. Begira gelditu nintzaion eta, oke, esan nion, has zaitezke. Eta hasi zen. Anaia txiki baten bila zabiltza hemen, ezta? Bai. Nik ezagutzen dut zure anaia txikia. Askotan egon gara elkarrekin. Biek batera egin dugulo. Arkor eta nik hemen, estalki beraren azpian. Nik enekien anaia handi bat zuenik, ez zidan sekula esan. Baina bai, ohartzen naiz zuaren anaia zarela. Ikusten dut nola sufritzen duzun Libiara etorri zarenetik. Dena haur horrengatik. Hori esan eta isildu egin zen. Nik dena entzun nuen, entzun eta pentsatu. Bat, Alazan kartzelan dago. 2, bere bila joango naiz, berdintzain nora. 3, kartzelatik atera eta etxera itzuliko gara, Gineara. Zuk badakizu non dagoen, galdetu nion, eta ez, erantzun zidan. Nik ez dakit non dagoen, baina badakit naufrage bat gertatu zitzaiola. Dena pularrez esan zidan, baina hitz hori frantsesez. Hitz hori bakarrik, naufrage. Lehen aldia zen entzuten nuena. Zuk esan didazun hitz horrek zer esan nahi du, galdetu nion. Ez da erraza, erantzun zidan. Zodiak batek istripu bat edukitzen duenean denek hori esaten dute, naufrage. Naufrage, nik? Bai, naufrage, ark. Pixka bat pentsatu eta galdetu nion. Horrek esan nahi du Alazan programa batean enbarkatu zela. Ongi ulertu duzu esan nahi dizudana, baina ez dut bukatu. Alazan ez zioan bakarrik, 154 pertsona ziren. Naufrage. Lehen aldiz ikusi nuen hitz hori nire begien aurrean. 154? Nik nuen pentsatzen hainbeste jende sar zitekenik zodiak txiki batean. 2 gauza berri ikasi nituen goiz hartan eta konsideratu nuen aski zela. Oke, esan nion, itzuliko gara trankilora, eta Baba Hasanera itzuli ginen. Kartoi batzuen gainean etzan eta begiak itxi nituen pentsakor, enuen ulertzen. Miñan, zergaitik joan nahi zenuen Europara, ez zen hori bion artean adostu genuena. Esan izun ikasten segitu behar zenuela, esan izun begia handiak zenituela. Bai, begia handiak eta 14 urte, azkena ikusi nuenean. Aurra zen. Kartoiari kolpeka hasi nintzen eta nire izpiritua egaldatu zen. Izpiritua egaldatzen denean oso zaila da eustea. Lehenik aita galdu nuen Konakrin, orain anaia txikia Libian, amari nola esplikatuko diot hau dena. Azkenean nire izpiritua itzuli zen poliki bere lekura. Pentsatu nuen 154 pertsona zodiak batean gehiegi zela. Bai, ez da posible. Lagun batengana joan eta galdetu nion, mon frère, zure ustez 154 pertsona sar daitezke zodiak batean? Ibrahima, erantzun zidan, hori ez da ezer. Libian 180 pertsona ere ikusiko dituzu zodiak batean. Ça, c'est tout à fait normal. Oke, esan nion, eta argazkia atera nuen poltsikotik. Orain esadazu egia, zuk hilabete asko egin duzu hemen, Zabratan. Ezagutu duzu txiki hau? Begira gelditu zen, lehenik argazkiari, gero niri.
luzaroan pentsatu zuen. Eta ez, esan zidan, ez dut ezagutu.